Ba, esan bezala, Iñaki Etxaniz dugu gaur gurean, bera historialaria da. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo, atzaldean. Zer moduz? Ba, ongi, gustora egia esan. Ona etorri zara, ze asteazkenean, aurkezpen, bueno, aurkezpen bat, bai, hitzaldia edo aurkezpena egingo duzu Katakraken. Bai, harla da. Eta nahi baduzu azaldu gaia, ze Bueno, nahiko ba... Bai, desberdina da, ezta? interesgarria, Bai. eh? Ba, nintzat ere interesgarria izan zen, ni tesia bukatzen nengoen, eta tesia bukatzen nengoela, bueno, nire tesia ekonomiaren inguruan doa, eta nolabait, ba, langabeziaren aurkako ba, politiken inguruan eta nola herri lanek hor ba, presentzia bat ere duten. Eta bueno, Errepublikako eta Gerra Zibileko obra ba, publikoen inguruan lanean nengoela, topatu nintzen Airpirindis jartzen zuen dokumentu batekin. Eta nik ez nuen bere inguruan inungo jakintzarik. Eta zen, bueno, bagian ba, begiratu dezaketea zer dena, edo, bueno, ez, ba, interesa sortu zen igan. Eta hasi nintzen horren inguruan bilaketa bat egiten, eta topatu nintzen Eusko Jaurlaritzak sorturiko erilinea bat zela. Erilinea hau sortzen da, hogeita hamaseiko gerraren testu inguruan. Eta helburu nagusia, printzipioz, helburu edo arrazoi ekonomikoak dira. Euskadiko lurraldeak edo Euskadik blokeo nabari bat bizi du, eta blokeo hori gainditzeko ba, baliabide eta tresna ezberdinak behar dituzte. Airpirindis izango da hauetako tresna bat. Nolabait, ba, Euskal Herriak duen blokeo hori gainditzeko, eta harreman komertzialek izateko izango duten baliabide interesgarrietako bat. Printzipioz bat zen hegazkin bat nolabait ba, Errepublikaren esku zegoen lurraldea eta iparraldea harremanetan jartzen zituena. Baina astean behin pasatzen zen, hegazkin horrek beste bete behar batzuk ere bazituen eta astero astero zen iristen. Kataluniako banka eta enpresak esan zuten Euskadiko enpresekin ez zutela inongo harremanik izan nahi. Denbora asko tardatzen zutelako, ba, nolabait gutunak bidaltzen, paguak bidaltzen eta guzti hori. Gaur egun guztia internet bitartez egiten dugu, baina garaian guztiak posta bitartez eta egin behar zen. Orduan, karo, beraientzat, 10 egunetik gora itxoen behar izatea, gerran dagoen lurralde batean, ba, larrak izan. Eusko Jaurlaritzak erabakitzen du, ba, blokeo hori gainditu eta herrialdeak bizi duen egoera ba, nolabait normalizatzen saiatzeko ba, zerbait egin behar dutela. Bueno, hasten dira pausoak ematen eta erabakitzen dute egokiena dela aerolinia bat montatzea. Jartzen dira harremanetan ba, Bilboko alkate ohiarekin, Justo de Somonterekin, gizonak sozialista zen, eta ba, Errepublikako gobernuarekin harremanak ditu, Pretoriarekin baita ere, eta gero baita ere Frantziara begira, Frantziako gobernua ere Frente Popularreko gobernu bada, ezkerreko koalizioan nolabait, ba, harremanak izan ditzakela. Eta bestetik jartzen dira harremanetan baita ere, Ildefonso Duralarekin, EAJ-ko militante bat, eta Frantzian negozio ugari dituen gizon bat. Bueno, hasten dira pausoak ematen, eta ja, nolabait, erabakitzen dute, konpainiaren izena izango dela, Aircote d'Argent. Jartzen dira harremanetan, Frantziako aire ministerioarekin eta Pierre Cotterekin. Pierre Cot, aireko ministroa zen Léon Blouven gabinetean zegoen ba, norbanako nolabait Espainiar Errepublika salenetariko bat. Baina bere abizenak eta konpainiaren izenak bat egiten dute dugu antzekoak dira. Frantzian gertatzen da, Espainian gertatzen denaren antzeko zerbait. Frente Popular badago, faxismoak pisu nabaria dauka baita ere, eta gainera Italia eta Alemaniaren mehatxupean bizi da. Leon Blumek ikiltzen da, kotere, eta zen dute, jo, gu behitu laguntzeko prest gaude, baina barruan arazo daukagu, Erresuma Batuaren ez dago gu laguntzeko prest, eta laguntza hori erdiskutuan burutuko dugu. Beraz, aerolineari baimena emango badiogu ere, izena aldatuko diogu. Eta bueno, era horretan pasa zen Aircote d'Argent izatetik Airpirinis izatera. Bueno, saiatzen dira Frantziako edo Frantzian ekoiztutako hegazkinak lortzen, ba, matrikulazio eta guztia errazago delako, eta Renaulteko fabrikarekin jartzen dira harremanetan. Arazo ezberdinak daude, nolabait entrega plazoak oso zabalak dira, hilabete ugari behar dituzte, eta azkenean erabakitzen dute Airespeed Britainia Handiko konpainia batekin harremanetan jartzea. Lortzen dute hegazkin hauek erostea, eta lehen hegazkina ekarri behar dutenean, ja, 36-tik pasa gara, 37-ko martxora, hilabete dezente galdu ditugu, bitartean, hainbat hegaldi klandestino egin ziren, beste material batzuekin eta, lortzen dute nolabait hegazkin hori jasotzea. Baina, Leopold Galli, konpainiako lehen pilotua izango den frantsesa, hegaldia burutu behar duenean, iristen zaio gutun bat, entregatzen dute gutun bat,
konpainiako buruak esaten jo, behitu, ba, iritsi zaigu gutun hau, Foreign Office-etik, eta ezin dezakezu hegazkin eraman. Bueno, bidali baro dituzte konpainiako abokatuak eta bertara esatera, ba, ez ez, ez dela egia, nolabait Espainiako, Espainia Nazionaletik eta iritsi den ba, informazio horrek esaten duena, nahiz eta egia den Eusko Jaurlaritzak guztia pagatzen zuela, aerolinia zego mundu da, frantziar jatorriko aerolinia bat izango balitz bezala, eta estaferroekin eta guztiarekin. Eta, bueno, azkenean erakusten dute, hori ez dela horrela, hau da, printzipioz Euskadiko gobernua eta aerolinionen arteko harremana ez daitekeela frogatu, eta erortzen dute hegazkina eramatea. Frantziari iristen direnean, pasabaritu uste, homologazio pilo bat, Frantzian erregistratzen den, motonetako lehen hegazkina delako. Eta, bueno, aste bat den buruan edo, azkenean lortzen dute hegaldiak aurrera eramatea. Eta azten dira, Baionako aerodromotik Bilbora egan egiten, Sondika eta Lamiakoko aerodromoetara. Eta... Horrela sortu zen. Eta zenbat hegazkin zituen? Badakizu? Ba, konpainiak zituen, zei airespit, eta gero egon ziren baita ere, beste bi hegazkin, nolabait konpainiaren hegazkinak izango balira bezala erregistratuta zeudelak, baina ez zirena konpainiarenak. Batetik zegoen Jangoaz pilotuaren hegazkina, Jangoazen gerren hasieratik Eusko Jaurlaritzarentzat lanean zegoen pilotu asturiar bat, eta ez parte hartzaren komitea saihesteko nolabait registratu zuten konpainiaren hegazkin izango zen bazlitz bezala. Eta gero baita ere lehendakariak eta Eusko Jaurlaritzak egiten zuen hegazkina ere, neguz bezala ezagutzen zen hegazkin bat, zegoen erregistratuta konpainiaren izango balitz bezala. Baina izatez pilotako hegazkinak zei ziren, egia da ba, arazo ezberdinen bitartez istripuen ondorioz eta beste bi hegazkin ere alokatu zituztela epe batez, baina ez ziren nolabait flotako hegazkin gisa erregistratu. Eta zenbat denbora egon zen funtzionatzen edo konpainia? Ba, egon zen gutxi gora bera, 37ko martxotik, 37ko amaiera arte. 37ko amaieran ja, bueno, Euskal Herria ja galdu da, Euskadiko gobernuak erbestera aldegi behar izan du, baina konpainia jarraitzen du Euskadiko gobernuarentzat eta Errepublikako gobernuarentzat hegaldiak burutzen. Karo, Frantziako gobernuaren aurrean entregatutako dokumentazioak esaten zuen hegaldi hauek egingo zirela. Biarritz Baionatik Bilbora, gero pixkat luzatu ziren eta Laredo kondartzara ere joan ziren. Baina orain Valentziara eta beste hainbaldekutara ere bidiatzen zuten. Bai Espainiako faxistak zein Frantziako eskuin muturreko norbanakoak ari ziren kexatzen, esaten aerolinia hauek inongo kriterio eta kontrolik gabe funtzionatzen zuela. Frantziako gobernuari ezer esan ziotenez, berengan haserrea piztu zuen honek eta konpainiari egan egiteko baimena kendu zioten. Eta, bueno, bat ez duen gurunetan ja ez aile konpainia iztea, baina beste ukerarik geratzen. Momentu horretan egan egiteko egoeran aurkitzen zen hegazkin bakarra Errepublikako gobernuari entregatzen diote, beren aerolinia zibilean integratu dezan, LAPEN, eta hau izango da nola baita erpirinizten azkena. Eta, bueno, iraun zuen denbora tarte horretan, egongo dira historia pila bat, ez? Hor pasazirenak. Ba, bueno, ba, izatez, aipatu dudan pilotua Leopold Gali zen gomazko gizon bat, zentzu guztietan, pilotu militar bat zen, eta nolabait izan zen ba, Frantziako aire eskoletatik pasa zen lehen pilotuetariko bat. Siriara destinatzen dute, 1910. hamarkadan, eta matxura baten ondorio ziru egunez geratzen da desertuan urik eta jatekorik gabe. Eta txiripaz, Frantziara bultatzen ari den hegazkin batek aurkituko du. Bueno, erreskatatzen dute eta goiko hamarkadan oso ohikoa zen ba, nolabait espektakulu aereoak eta akrobaziak eta aurrera ematea. Berak zirku hauetako batean parte hartzen du eta istripularri badauka. Azte betez egoten da koman, mundu guztiak uste du ez dela aterako, baina ateratzen da. 36an Leon Blumen gabineteak Pierrekotek bere bulegora deitzen du eta esaten dio lan badaukatela beretzat. Eta horrengo egunean Bilbora egan egingo duela. Gizona biltzen 2001an 83 urterekin. Da, bueno, bere memorietan Frantziako telebista batean eta atera zen, da, bueno, kontatzen zuen, bo, pixkan nola izan zen harreman hori. Eraman zuten aerodromo batera eta bertan zegoen hegazkin txuri bat, inungo registrorik ez zuena, baina hegalen puntetan zituen Errepublikako koloreak margotuta. Eta zuten, bueno, zuk hegazkin hartu, Bilboran zegan egin, eta ikusiko duzu nola zelei baten izango duten jarrita oial zuri luze bat. Bertan lur hartu behar duzu. Bueno, joaten da eta lur hartzen du. Eramaten dute lehendakariarekin hitz egitera,
Eta ez neute handik egun batzuetara agian ba berriro jarriko dira harremanetan berarekin. Egun hori pasatzen dira eta deitzen diote zen baitu aerolinea basortzen gaude, ikusi dugu afidatzeko azarela eta gustuko litzai guke zu izatea gure pilotuetariko bat. Galik onartzen du eta horrela biakatzen da konpainiako lehen pilotu. Baina lehen egalietako batean topatzen da hiru italiar ez hegazkinekin. Erasoaren ondorioz ikusten da behartuta nolabait aterrizaje forzoso bat aurrera eramatera. Bueno, bala batek pasatzen du hemendik, odol ugari dauka, begi batetik ez du ikusten, odola jausten saiola eta lur hartzen du zalduondo baserriaren ondoan. Bueno, hau ikusita eta nolabait Frantziako gobernuak ez duela zer egiten ikusita, erabakitzen du ez duela gehiago Balentziaetan egan egingo. Eta konpainiak lortzen du beste pilotu bat. Mikhail Koltsofen bitartez, nolabait zena, Estalinen gizona, Espainian. Tipo honek nolabait Euskal Herria edo bueno, Euskal Herriko frontea ezagutu eta bere inguruko erreportai bat egin. Eta airplanesen bitartez bilatu nahi du, ikusita ez dagoela hegaldirik, ez dut jo, bani badoka pilotu bat eta jarriko nahi harremanetan berarekin. Geratzen dira Abelkidez eta bera tenisean jokatzeko, baina Abelkidezek badaki zertarako den. Eta dut, bueno, tenisean jokatzeko denez, hiru egun gehiago beharko ditu, zen ere pilotu lizentzia iraulita dago eta eguneratu behar dut. Abelkidez iristen denako Baionara, jada, Janguazekin beste pilotu batekin egan egin du Koltsofek. Baina gutun batean esaten dio, ba, bueno, nahi izan ez gero konpainerentzat egiteko aukera duela. Ba, zuk aurkitu zenuen Air Pyrenees izena, ez? Bai. Eta hasi zinen hortik tiraka eta aurkitu dituzu gauza pila bat, eh? Bai, bueno, egia zen bazegola zerbait. Nik ez nuen ezagutzen, baina norbanako desberdinek era ez zuzenean ba jorratu zuten. Baina konpainaren inguruan zegoen dokumentazio oso konfosua zen, ba, egazin bat zutela, sovietarren presentzia nabaria zela eta sovietarrek ordein jutako eta mantetutako konpainia bat zela, karo, pentsatu behar dugu, gerraren testu inguruan, nazionalek konpainien aurkako propaganda ere egiten zutela, eta propaganda hori askotan kutsakorra izaten zela. Informazio guzti hori hortik sakonatuta dago, eta nahiko liosoa ere izan da, zentzu batean, baina, bueno, ikusita Euskadiko gobernuaren dokumentazioan artean kontserbatzen den materiala, gutxi gora bera bere trajektoria berregin ahal izan dut. Naiz eta kontserbatzen den dokumentazioaren gehiengoa Frantziako bulegoek eta nolabait Eusko Jaurlaritzako delegazioek sortutakoa izan. Euskadin kontserbatu beharko litzatekeen gehiena galdu da. Baina, bueno, falta diren dokumentuak beste aldeko dokumentu horiekin ere osatu daitezke. Eta zenbat denbora ibilizara hontan lanean? Ba, egia esan ez nola denbora larregi eskaini. Ez? Ez, tesiaren amaiera nengoen, tesia bukatu behar nuen, eta hau izan zen, txiripaztopatu nuen zerbait, da orduan, tesia sokoratu nuen irulau hilabetez, eta zentratu nintzen honetan. Eta irulau hilabete horietan, topatu nuen informazioaren frutu da, Air Pyrenees-en inguruko liburu txiki hau. Uruguaieko Klaeko Unibertsitatearekin eta Euskal Herria Editorialarekin argitaratu nuena. Eta gero hitzaldiak eta eman dituzu, ala hau izango da lehenengoa? Ba, aurreko urtean, gonbidatu ninduten ere, elgetan egiten da urtero errekreazio bat, gerraren inguruko ziklo bat, eta bertan hitzaldi bat ematera gonbidatu ninduten, gero horren hone egonaldi egiten nengoela ere honen inguruan hitz egin nuen, eta gero Iruñean egingo dudana. Eta jendeak ezagutzen du edo harrituta gelditzen da kontatzen dituzun gauzekin? Askotan jendea harrituta geratzen da, gero agian historiaren munduan edo zartuago dagoen jenteak entzun izan du, batzela konpainia bat edo, baina bere inguruko informazioa eta gertakariak, pilotuak, izanatako istripuak, arazo guzti horiek eta ez dira horrean ezagunak edo zituzten ezagutzen. Eta zer da gehien galdetzen dizuten gauza edo? Ba, askotan ere, gero, bueno, neguza edo lehendakariaren hegazkinak izan dako historioa, ez? Matxunditzen du jentea edo, bueno, ez dut ulertzen nola, aparatu horrek izan zuen bilakaera hori. Bueno, azkenean aipatu dugu ere aurretik hitz egiten geudenean nola, hegazkinak bukatzen duen kaxa batean gordeta, 1939-tik 1942 bitartean,
Amestoi eta Irlaren etxean, hau da, konpainiako testaferroak izandako hoien etxean, eta nolabait hegazkinaren gainean, goiko solairuan tropan hasiek zituzten alojaturik edo hiru urte ez egon ziren hegazkinaren hortik pasatzen, inungo susmorik gabe, auzokideetako batek nolabait ba hor zerbait zegoela esan zien arte, da nola irekitzen duten kaxa eta topatzen diren hegazkinarekin. Eta bueno, gero ba, ea zer izan zen hegazkin horren inguruan, pilotuen inguruan ere, ba nola bukatu zuten, edo zer, bai. Eta azkenen bakoitzak badu bere historia bezala, eh? Bai, bai, bai. Bueno, gide zen historia, Airpin izakin bukatzen da, hiru eiz hegazkin nazik lurrera botatzen dute eta bertan hiltzen da, baina Leopold Galik beste pilotuak bat du oso trajektoria luzea. Jarraitzen du proba pilotu gisa, beste istripulari bat dauka, bigarren mundu gerran zehar erresistentziaren zate lan egiten du, eta larogeta mairu urterekin hiltzen da 2001. Eta uste duzu gai honen inguruan badaugola oraindik gehiago aztertzeko, edo topatu duzun zerbait? Egon daiteke, ez dakit, agian biara munean bagertzen da beste kaxa bat, beste dokumenturen bat nonbait, nik uste momentu honetan Euskadiko dokumentazio zentroan aurkitzen den dokumentazioaren gehiengoa jasota dagoela. Baina agian ba beste nonbait bada honen inguruko beste zerbait edo bertsioak, ez? Ezin da oso ongi jakin igual zertzen eguneko egunean egia edo. Bai, claro, askotan gero gertatzen dena ere da zuk duzun dokumentazioa dituzun gutunak dira barne gutunak, baina beste askotan ere gutun horiek daude zuzenduta ba, prentsa komunikatu bat ematera edo nolabait beste norbait informazio proatera ez dakigu ze puntutura arte egia ezten duten edo ba hor ere ba interesak ere mugitzen diren, baina orokorrean ikusten nahiko garbia dela dokumentazioa. Eta gero, norbaitek zure liburua edo erosi nahiko balu, non dago salgai? Ba, bueno, printzipioz, saiatuko gara agian Uruguaiko editorialetik ona liburuak bidaltzen, baina bestela Euskal Herria editorialaren bitartez, Amazoneko webunearen bitartez, lortu daitezke baita ere. Zu Euskal Herriako webunean sartzen zara, liburu aukeratzen duzu, eta zuzenean Amazonera zuzentzen zaitu. Eta bertan eskaria egin, da bi egunetan etxean daukazu. Ez da edizio bera, baina bueno. Eta Uruguain saltzen da liburua. Ba, bueno, zer zen egitu azken finean hemengo historia da, ez? Eta da, kuriosoa, justo liburua Uruguain egotea salgai. Bai, bueno, ba, aukera hori eskin ezidatzen, erren honengoela bertako zentroko burua, Xabir Urujok esan ziren, jo, agian interesgarri izango litzateke, hemengo editorial batekin edo, niko haute lagun bat Uruguaiko Euskal Herria editorialean, nola bai, bertara joan dako euskaldunek sortutako editorial honetan, zunen, bueno, ba, aukera badak, Laeko Unibertsitatearekin eta hauekin publikatzea, eta doz aurrera. Eta bai, bueno, uste dut nahiko saldu dela, egin zen aurkezpen bat bertan ere, urte amaieran Euskal Herriaren inguruko ziklo baten baitan, eta, bueno, hemen ere, ba, nik uste ba, mugitu dela, baina gehien bat Amazonen bitartez. Guztia izan da pixkat nahi gabe bezala, ez? Kasualitateak? Bai, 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 ez nuen, espero nite zia bukatzen nengoen, eta izan zen gehiago, ba, nigan sortu zuen interesa, beste zer gaino gehiago. Gainera, printzipioz, izan bilakatuko zen, tesiaren azkenengo atal gisa, alegoria bat, metafora bat, gerrak suposatu zuen aldaketak eta ekonomiari eginiko kalteen azalpen bat, baina Xabirrek pikatu nahi duen pixkatu luzatzeko historio hori, eta azkenean, liburu labur bat bilakatu da. Eta orain, etorkizunera begira baduzu horrela gairen bat, ere kuriositatea pizten dizuna? Ala momentuz lasai utziko duzu hori. Ba, momentuz orain tesiaren argitalpenarekin nabil lanean, hori pixka zuzentzen eta gero unian dituen eskolekin eta momentuz nahiko galdu noa, baina bai, agian abiazioari ere beste buelta bat emango diot etorkizun batean, badirelako ere beste Euskal Herrian sortutako beste aerolinea batzuk, eta beraien inguruan dugun informazioa nahiko mugatua da baita ere. Eta interesgarria izango litzateke, guzti honekin historia bat edo osatzen joatea. Eta Iruñean egingo den aurkezpena, hori asteazkenean, ez? Zer dutan da? Zazpiretan Katakrak liburutegian, hori buru den da. Beraz, interesatzen zaion edonor, gerturatzeko? Bai, gonbidatuta dago eta bertan izango naiz, eta galderak edo badituzte. Eta hor kontatuko duzu historia zabalago. Bai, hemen mandu bantxapo, baina luzeago izango da orain. Ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi duzun, ala besterik gabe jendea animatu Katakrakera hurbiltzera, ez?
Bai, hori da, interesatuena, ba, etorri da dile, eta, bueno, ba, espero gustoko izatea, gozatzea, eta, bueno, da dituzten ba, zalantzak, ba, argitzea bertan. Eta anekdota gehiago ere kontatuko dituzten, Bai, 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 seguro. azkenean, bueno, aurkezpena pixka eta anekdotari begira prestatu dut, beraz, ba. Beraz, inorez aspertuko. Espero. Ez, joe, eskerrik asko, Zuei, ona mila etortzea esker, gatik. Eskerrik asko, benetan.